esan da, sakabenak eta politikak aztarna mingotx asko utzi ditu. Eta presona ez den, beste esparru asko ere ikutu ditu bere eraginpena. Guretzat, larriena, tristeena, gure senideena izan da. Azken finean, urte hauetan guztietan, joan etorrian, hil dira errepideetan. Halabeharrezko bidaia madariketa hauetan. Eta hori guretzat, tragedia handia da. Baina batez ere, tragedia intimoa dela esan dezakegu. Beste esparru bat, nik esango nuke, klase politikoa eta instituzioak ere bere tokian jarri ditula dispersioak. Bere aztarna gogorrak tartean egon arren, adierazpen gutxi, sotil eta lotxati batzuk besterik ez dituzte egin. Eta horrek, bere txikian, bere axolagabean, erakutsi du, azalarazi du, instituzio eta klase politiko honen antzutasuna. Ez duela ezertarako balio, ez duela sektore zabal batek kezkak bideratzeko balio. Espetxe politikak ere bere tokian, toki propioan jarri du. Izan ere, kolektiboa zatitu izinean, gobernuek urtez urte konformatu behar izan dute presoak txikitze aleginarekin. Samina besterik ez. Hori da, bi gobernuek 20 urteren buruan egin dezaketen balantzaren laburpena. Eta gure kolektiboari, Euskal Preso Politikoen kolektiboari dagokionez zer esan. 22 lagun galdu ditugu bidean. Luze biziarren sekulan ahaztuko ez ditugun lagunak alegia. Eta nik esango nuke niretzako nago amorez emateko, borrokan beti jarraitzeko 1000 arrazoi tartean egonda ere 22 lagun hauen itzala izango dela guretzat arrazoi behinena borrokan jarraitzeko. Gu, kartzelaldi luzean ohitu ginen sakabanaketa ez aurrizkiarekin lotzen. Alegia, dispersioa ezegonkortasuna da. Dispersioa ez beharra, ez ustea, batzutan ezin egona ere bada. Baina kroma, Igor Angulo, Oiane Arrazkinen irribarrea gogora ekarrita, urte luzetan borrokan emandako denbora eta denbora horri darion baikortasuna erraz oso haize gaientzen zaio edozein haize ezkorrari. Esaldi bakar batez laburtzearren, esango nuke dispersio politikaren garapenak norbere tokian usteko balio izan dula. Eta gu, gauden tokian gaudela, garaiegea, kolektiboa gera, 1000 zatitan puskatu ez duten errealitate eta referente politiko gardena. Beraz, 20 urteen buruan, pasatu den guztia pasata, sakabanaketari samina besterik ez zaio geratzen. Samina besterik ez da dispersioa ganen. Hori da gure garipena, eta hori da estrategia horren porrota. Etxetik, kaletik, auzotik, herritik, kilometroz, kilometro. Bizitza arriskoan jarriz, distantzia gaindituz. 20 urtez, isolamendua, sakabanaketa. Bakartzea, trasladoak, jipoiak, mehatxuak, urruntasun, bizi baldintza gogorrak, gaixotasunak, bizi osorako zigorrak, heriotza. 20 urtez, babesa, maitasuna, konpromisoa, elkartasuna, duintasuna, sakabanaketarik ez, no a la dispersión.